hainbeste hilabete da, eta zaila da kontatzen, egun gauen luzera. Gustora sartuko zinen, Kutzilleria kalera, eta az dadila jaia, eta az dadila kuerra, altxa ditzagun guztiok, basotako pak airera, ongi etorri zelaia, ongi etorri eta behin, eskerrik asko gaur hemen zaudeten guztioi, baita daren momentutik moduz berdinetan ondoan izan zaituztenei, baina gaur nire besarkadarik handiena barruan geratzen diren kide guztiei. Bereziki, Darokan utzi behar izan ditudan Galder eta Dimitriri. Duaz fitxaterik aile gabe, eta borrokan jarraituko dugu.